Ba, Gasteiztik nator, Arrakalde horretik, konkretuki. Xibuta janiz, baule ondokoa. Saratik. Gu, Azpeitetik. Ni Baionatik heldu naiz, Lapurdin. Gasteiztik. Ba, azkenean da, festivala bizitzeko beste modu ezberdin bat, ez? Antolakuntzan naiz, egin dut elektrizitatea, eta gero sekretzatzen dut postu finkoan. Ba, bueno, jende pixo ezagutu, baita ere hola asuntoa aurre amaten lagundu, eta zait. Etorri berrean dena egina, ba, zaude hemen ere beraiekin parte hartzen, oza, beraiek egon dira urte osoan lanean, gu gatoz justu azken txampan, baina, bueno. Etortzen gara urtero kuadriako desentet. Be, urte guziz laguntzaileniz, beraz, netzat naturala da, hemen laguntzaile zaita. Ba, zinez parte hartzen duzu festivalan, sentitzen zira, zinez eragile bat. Oso ondo zaintzen dituzte laguntzaileak, nire ustez. Ba, hori, ba, antolatzaileekin harremanetan egoteko eta zehozer aportatzeko, ez? Festivalan giro bizikiona da. Lan asko, ez? Baina guztua, guztua. Bai, zinez, bai, bai, hemen, zinez likuna aproposa da, edo zen gauza egiten duzu, bazkaldu denen artean, eta zinez bikaina da. Privilegio moduan ikusten diren gauza txiki horiek eskergarriak dira, egia esan.